Bueno, ba, eskerrik asko denari etortzearen, plazer bat da niretzat eta udaletxeantzat hemen Alonso edukitzea gurekin. Bera oso aritua da gaur hitz egingo duen pertsonaiari buruz, baina beste gauza batutaz ere bai oso aritua da. Orduan, nik uste asko ikasiko dugula eta zuen baimenarekin oin erderaz esango dut beratu bertzeko, bale? Bueno, estaba dando las gracias a los asistentes por haber venido a esta conferencia. Gracias a usted por haber venido a Elgoibar a explicarnos y estaba diciendo que usted es muy, bueno, que sabe mucho sobre esta persona, sobre Francisco Martín de Cruz de la Egui, pero sobre muchas otras cosas, sobre la música sacra, sobre, bueno, un montón de artistas. Lleva en Elgoibar, bueno, en esta zona unos días, se ha empapado de todo lo que es la música, los archivos, bueno, creo que lleva una cantidad de información que no sé si no va a tener que volver a venir dentro de un tiempo a volver a darnos la segunda parte de la charla de hoy, ¿vale? Así que, bueno, beraiekin lagatzen dizuet eta eskerrik asko gracias. Bueno, nik ingo dutena da, bere biografia, moz bat, denari buruz, kastelaniaz, eta gero euskeraz, Francisco Martín Cruz de la Egui Azkarragaren marko historikoa. Elgoibar nola zan, 18. mendearen azken erenean, azken erenean. Bueno, baita ere esan, maiatzean etorri zan lehenengo aldiz Elgoibarrera, gure irakaslea, gure etxaldi eman behar duen Alonso Hernández Prado dotorea, eta nerekin jarri zan harremanetan lehenengo aldiz. Nerekin jarri zan harremanetan, udaletxera joan zan, eta han nire itxen eman, eta adazkero asko eta asko WhatsAppetik komunikatu gara. Gure herritarraren kruzela egiren kompozizio asko bialdu dizkin, hau fraile Francisco Tarra izan zen, helen zegoen, gero esplikatu dut hobeto, baina konbentua hor bertan zegoen, gaur egunean kultur etxia dagoen tokian, eta eliza, ba, iturritik, San Francisco iturritik, ba, Gipuzkoan, bainko daño ero, orduan, gure Elgoibartarra txiki-txikitatik izan zuen harremana. Eskertzen diot berari, ze Elgoibarren ez genekien, ez jakintu ginen olako persona bat izan zenik, praile bat, kompozitore bat, organoen konpontzailea, eta bentan, berak atera du nolabait, astuta zegoena, baina han ezaguna zen, Mexikon. Berak esan dit gaur, Jon Sauez bitartez, ba, jakin zuela berak ere gehiago, edes bideikoa da, baina hemen ez bindu nolakorik. Ba, deziak, que agradecerle por saber sacado del olvido a un personaje importante como compositor, músico, organero, pero tamén como religioso. Y llegó a ser prelado general de Nueva España, es decir, pues Nueva España era el sur de Estados Unidos, México y Centroamérica. Y era el responsable, de alguna forma, el guardiano de toda la comunidad franciscana, que era de gran importancia. Y ayer, el otro día, nos decía también en Anáhuac, que en México hubo mucho fraile franciscano. Sin lugar a dudas, nuestro personaje hizo en Aranzazu bastantes años, porque en Aranzazu había una escuela de música donde se preparaban de organistas y de organeros. A Elgoibar, a redar el órgano de la iglesia de San Bartolomé de Olaso, luego ya de Calegüe, vino más de un organero de Aranzazu, franciscano, fraile franciscano, y seguro que también al convento de San Francisco, que tenía también su órgano. Bueno, me voy a limitar un poco al texto porque podemos alargarnos demasiado. Bueno, el doctor Alonso Hernández Prado es músico y musicólogo.
titulado como contrabajista en el Conservatorio Nacional de Música de la Ciudad de México. Estudió la maestría en música en Yale University, el grado diploma en New York England Conservatory en Boston, Estados Unidos, el doctorado en arte en la Universidad de Guanajuato, México, y realizó una estancia postdoctoral en Zenith Koratchik. Por 12 años fue el contrabajista principal de la Orquesta Filarmónica de Querétaro, México. Actualmente es profesor de tiempo completo en la Universidad Autónoma de Querétaro, nivel 1 del Sistema Nacional de Investigadores de Koratchik, asesor de trabajos de fin de máster de Pedagogía Musical a la Universidad Internacional de La Rioja, España, y está realizando una estancia postdoctoral con el doctor Javier Marín López en la Universidad de Jaén, España. Si su nivel intelectual y su nivel de producción intelectual ha sido importante, su nivel humano, he podido comprobar estos días, me interesa mucho en ese sentido, y también a él, pues es excelente. Es una persona excelente que hemos tenido oportunidades todos estos días de convivir y hacernos buenos amigos. Eta orain, euskeraz hitz batzuk, elgoi bat nola zan 18. mendearen azken erenean, gutxo gora bera. Elgoibarrek 2005-etik mendearen bukaera arte 2009-50 arte. Beraz, herri txikia zen. Bestetik, badago informe bat, nola esplikatzen ze informe da, ze unresatu gonditzake, esaten du informe horrek, ezetasuna beroarekin batera faktore kaltegarria zirela gaixotzeko Elgoibarren. Eta ohiko gaixotasunak, katarroak, alboko minak, asma, disenteriak, bizioak eta tisia. En castellano dice también que la alimentación de la gente del campo se reducía a pan de maíz mal fermentado y peor cocido, castañas y leche. O sea, eso del casero que comía no sé qué chorizos y esto, en aquel momento no al menos. Gero, aurretik, ondoren, heriotza gehien eragiten zituzten gaixotasunak bastanga biruela eta beherakoak disenteria ziala. Eta ematen du, zer da, nolabaiteko informazioa, zer hartzen zuten horri aurre egiteko, baina ez nola sartzen da. Zer, bedea da, hori puntilista, impresionismo, baina puntilista, puntua bakarrik. Berreunta laroetik baserri zeuden Elgoibarren, eta baserritik bizi ziren 162. 180 gizon industrian lan egiten zuten. Elgoibarren, dakizuenez, errejak, erremintak, armak egiten ziren, 9 zutegi eta beste aldetik urdinolak. Zutegi bakoitzean 7-8 langile lan egiten zuten. Gero aipatzen dira datuak, zenbat zapatak gile, eta bar, baina ez noa sartzen da. Nekazaritzan ze produktu jasotzen ziren ba? Fruitu nagusia ziren garia, artoa, sekalea, bababeltza, babarrunak, bioa, makumea gero beste tongi baten esaten du, bioarekin ba, jantzi egiten zituzten, izarak eta ropak, gaztainak, sagarrak, intxaurrak, ereziak, gindak eta madariak. Patatarik ez zegoen orduen Elgoibarren, eta gaudez, 18. mendearen bukaeran. Que se suple la patata con el nabo para el ganado, y así el ganado proporciona ciemo para beneficiar las tierras. Talde aipatu dugu industria, baina Elgoibarren garaiatan egiten ziren batez ere kanioia plaentxiko fabrikarako. 5.000 kanioi fusil eta pistolen kanioioi egiten zituzten, eta Elgoibarkoa dio que eran los maestros más sobresalientes de toda la fábrica de Plasencia de las Armas. Beste betik, irakaskuntzan, aparte zera, aipatu ditugu basarria, baina Elgoibarren 141 etxe zeuden irikaskoan, esan nahi du basarriak asko gehiago ziala kaleko etxeak baino, eta zeuden badategiak, 7 taberna zeuden, 24 irin errota, irakaskuntzan 3 eskola, hemen Elgoibarko irigunean, Altzolan bat eta Mendaron beste bat. Aipatzen ditu ere zenbat mutil eta zen mendezka, baina baita ere ematen zain gramatika eta latina eskola, zan gaur eguneko batxilerra egiten zuten gero unibertsitatean ikasteko eta 8 zeuden unibertsitatean ikasteko. Arlo erdigiozuan aipatu behar da,
giro guztiz erlijiosoa zela, ematen zela Goibarren. Gizarte guztiz konfesionala. Askotan udalak parte hartzen du eta apaiz bati ematen dio adibidez esate, ez duelako horrezari errezatzen edo olako gauzak. Biak goitik, udaletik eta jendeak kontzientzia hori, kontzientzia erlijiosoa, gizarte konfesionala, giro guztiz erlijiosoa beraz. San Francisco konbentuan esan dugun tokien zegoela, 19 fraile zeuden, 10 mesa emandiak eta 9 eske. Eskean ibiltzen zirenak dirua biltzen. Morroi bat zuten, mutil bat enkargoa egiteko, Santa Claran 17 moja. Bar, osasun arloa, mediku bat, zirujau bat, botikari bat, errikoa. Horriko ospitalea zegoen, baina ospitan txikia zegoen, oso txikia, gerbuen herriko ospitalaren mandan zegoena, eta San Francisco adien beste bat zegoen, 4 besterik ez zegoen garai hartan. Gero, ja, 1839-an, ba, Pauleko San Vicenteko moja, getorreko dia, eta ja, beste ospital bat, eta ja, beste asistentzia emango da. Bueno, lan merkatua, bueno, impactu dut hori, klase sozialak genua sartzera, noblerik ez zauan, baina bai, bestaldetik aparetasuna bai, edo idagia universala zegoen Euskal Herrian, baina bai zegoen diferentzia ekonomiko handia. Baserritarren gehiena ziren maizterrak, eta aberatsak elite ekonomiko horrek basaukan baserrien jabetza. Bi istilu larri gertatzen dira garai honetan gure Francisco Martin de Gurtzalegi fraidea bizi izan zen bitartean. 1776 matxinada, hain zuzen ere, garia eta zereala gora egin zuten. Usta txarrak izan ziren aurreko urteetan, eta gaur gainera baserriak jabeak zituztena, jabeek eurak hartzen zituzten errentagatik, eta gero gainera herrian bertan saltzeatik, kanpora bihaltzen zuten gehiago irabazteko. Eta hori istinu larriak izan ziren, no esplikatzela baina, udalak preso hartu eta gero Azpeitian delako zuten, Azpeitian bertan santute egiten nahi izan, ba, ezin menteke jarren. Eta beste istilu importantea eta beste gerra, ba, komentzio gerra, frantzesak euren irautza 1789an irautza liberala nahi izan zuten zabaldu Europatik eta hemen 1794an. Zan ziren. Egoi barren bertan kaltea hundirik ez, baina adibidez Goikorrutan palazio bat zegoen eta hori ondatu egin zuten. Eibarren askoz ere kalte gehiago egin zuten. Bara, hala ere, eta aipatu dugu nola elite horrek jabetza gehiena zuela, hogeita hamairu eskale iraunkor zeuden Egoi barren. Hau da, beti ere eskatu behar bizi irauteko, bizi izateko. Familio batzu beraz, behar larrian bizi zirenez, San Francisco komentuak 12:30 eta egunero salda eta beste zerbait ematen zuen jateko. Eta Santa Clarak komentuak ere, astean bi aldiz hobia, besterik ez, baina hobia oso importantea. Hala ere bukatzen da horietako informe batek esaten, que los goibarreses eran de suma aplicación al trabajo y que son muy pocos los que miran al trabajo con aversión. Mire usted, señor doctor, lo que... Eta bukatzeko urbanismo aldetik, hirigintza aldetik, ze gauza galdatu ziren garai horretan. Olasoko parrokiak bere, zera, kultua, 1790 urtera arte, eta 1796 kalegoen eman zan, emesa, eta 1790 urte, bi parrokia izan zan Elgoibarren, izan ziren Elgoibarren, eta bietan meza ematen zan. Egin zuten olako akordio bat, hitzarmen bat, eta bakoitzaren xede eman, eta bat, baina jende gehiena kalegoeneko mendizara joaten zan. Eta olaso da gero eta gutxiago, kofradiak ere kalegoenera etorri ziren. Prozesioak bai urtetzen ziren handik, baina poliki-poliki, gangak jauzi, bobeda jauzi, eta bat, eta, iruro eta maseian bota zuten, kanpo saltu egiteko, baina kanpo saltua 1805 arte ez zuten egin. Hori, olazo, kalegoenen zer gertatu zen, dorrea, iberotarrek diseinatutako dorrea, 1786 bukatu zen. Klaustruak
portikoak, arkupeak eta dar, 1776an bere bankuekin eta bere dana 1776an. Erretaula nagusia, San Bartolomi izkinitako erretabloa eta altaren nagusia, hori 1781an. Ja ordurako gure prania Mexiko bizitzen. Beste aldeitik plazara juten bagora, kalegoen plazara, diseinu bat egin zuten zerak, Iberok, Gaztiak, Ezeneak, plaza nola gelditu behar zen. Ordurarte plaza txiki bat izan zen, plaza estu bat. Eta ordua, 1776an, udaletxe egin zen. Atzeko partea galeria horrarku, erripuntu parkuak hori, 1784an. Eta dekorazioa, Francisco Iberok egin zuen, armarriak eta aurrian dauden dekorazio horiek, harrian egindakoak, 1784an. Aurreko etxeak, oin horretan, horretan ero, aldamio dauden etxe hori, 1786. Albokoa, jaialai gainek aldekoa, 1785. Baina frontoia, izuten 1791. Eta hirugarren kuadroan zauan frontiza. Hori dakigu, ba, bueno, ba, dokumentazio asko dago, baina aita, Zenarro Luis Mari apaisa historia lagiari esker ere, asko lan izun honetaz, eta gure gana iritsi izan bere, bere testigantza. Bueno, esan dudana, eta San Francisco nisa bukatzeko, kapela nagusia eta 10 kapila zituen. Kapila horiek, lehen aipatutako, ba, herriko jauntxoenak, aberatzenak, sortu ere hola sortu zen, ba, beran batzuk, katia eta beste batzuk, elkartu ziren, eta Zaziolako komentuko ba, guardianot egitzen zuten, eta hasi ziren pausoak ematen horretaz. Bueno, yo por mi parte, le agradezco de nuevo su, vamos, la transmisión de su conocimiento para que nosotros hayamos despertado de este olvido que teníamos y siga entre nosotros la memoria histórica en la que también estará aquí en adelante Fray Martín, Francisco Martín, Dulce Lairi, Ascar.